Txirritazaleak egunon, gaurko gomita, erakasle, ikerlari, euskaltzaina dugu baita ere, euskeraren aldeko betiko militante sutsua. Charles Wedegan, zeinek aspaldi lo zeuden memorien irazartzen duen artxibotegietarat joaz. Baina baita ere, jendearekin egoten da lekokotasunak biltzen bere euskeraren atlasaren egiteko kaier, boligrafo eta grabagailu eskutan. Ondoko Oren erdia iraganen dugu euskera bide poetikoa bilakatzen duen Charlesekin. Yep. Egunon, Charles. Bai, zure ere bai. Untza? Bai. Denbora bitxaietan, haupa. Hala behar da. Berzite. Mil esker. Guzo da, hemen? Eskerak? Bai. Ba, mil esker, hemen gira beraz etxe txipian. Egan dezake, zeren eta euskaltzain ospetsua zen gure lagun Teresa Ritonek erraiten zuen bezalaxe, Bilbon baita, ama etxea edo etxe ama, erraiten zuen bezalaxe, eta hemen, bai honan, euskaltzaindiaren ordezkaritza, beraz lehen biziko galdera, euskaltzaindia zer da, zer egiten duzie? Euskaltzaindiak behaz eskuara zaintzen du, baina zaintzen horrekin gauza anitz konprenitzen alda. Alde batetik, euskarari buruz bultzatzen ditu ikerketak, iztegiak, laguntzen ditu iztegiak, laguntzen du gramatika, laguntzen du onomastika, erren edut jende izena, leku izena, eta literaturan ere lan egiten du, berrititan etimologian, eta hor gauza bat. Eta bestalde, euskaltzaindiak badu bere beste arrandura bat, ea euskara biziko den eta bizitzekotan ze behar duen gure gizartean. Eta ordean behar du estatus bat, behar ditu araudiak. Euskaltzaindia dana handia da, adin handikoa gainera, ez da, Charles? Bai, ordean gertatzen dena dama eta handere handieketan adina ez da bete emaiten, eta bereziki hor badat rampa bat, 1 urte kontatu gabe erraiten alda, 2 aldiz 50. Eta hain zuzen 50 zarizki, nik. Izan zen arantzazun gertakari handi bat, han bildu ziren euskaltzain osoak, eta euskaltzain ez zirenak, lan handia egin baitzuten oinarri bat emateko euskara batuari. Eta euskara batua geroztik hasi da gauza anitzetan zabaltzen, ez denetan, ez baita beharrezkoa ere denetan beti batua eta batua emaitia norberak ere bere etxeko eta bere lekuko euskara ematen aldu, baina arantzazukoa biziki importanta izan zen, eta guk hemen bai honan beste egin batean markatu ginuen. Arantzazuko biltzarra egin antzin, hemen egin zirela ere biltura tipiak, bestaldekoak, hemengoak, elizatik, mugimendu politikoetatik, eta jadanik gero batua izanen zen horren oinarri tipi bat emaiten gauza simpleetan. Diklinabidea daitzen baita eta aditza eta gauza simple batzu. Zeuentzako liburu bereziren bat. Hauetanak zarrak. Batut uste egan dezaketela, atlasa dela zure afera handia. Charles, esplika iguzu, zer den atlasa? Ene afera eta lagunena, Frantzian bazen Atlas Linguistique de la France, edetzen dena, beste herri anitzetan ere bazen, eta herrialdeka ere egin zuten. Eskola herrian ez. Eta ene lana eta beste lagun batzuen lana izan da, hori sutik ezartzia. Horrean, alde batetik alderdi intelektuala izan du gehienik CNRS-en eta CNRS-eko lagun batzuekin, Bretañan, Korsegan, Occitanian, Frantzian, oroar, hek lagundu gintuzten, ikustetu nola egiten zen. Eta gero hemen laguntza izan genuen, importanta baita, diruarena. Eta zer da atlasa? Atlas bat izenak erreten du geografia badela, eta egia da, jakin nahi duru nola kambiatzen den edo ez, eskola, leku batetik bestera.
eta horren jakiteko ez dira joiten liburuak ikustera. Joiten dira diendeen entzutera eta mintza araztera. Horren, ez dioru erraiten jendeari astapenean 3.000 galdera badurula. Izituko ziren? Emeti, eta ordean lehenik beti esuaregian batizu, erran behar duzu norzaren, kusianun, eta elkarrekin biatea norrez hautzen duzun, eta emeti, konfidantza irabazten da. Eta ordean jendeekin egin genituen inkesta guziak, enregistratu genituen, eta bildu dugu altxor bat, 4.000 eta 5.000 horren. Eta ordean jendeari galiten jorulaik nola egiten duzun alako animale bat, edo hau nola ditzen duzun, edo hau erantzuten du, eta ordean bada hor zinez komplikatua dena, alde batetik badira hemen ezan hitz batzu, erbia edo usurea edo hitz bat bezit hasit ez da. Eta aldiz hartzen duzu erdaraz hemen papiona deitzen duguna, 50 bat, edo igelak egiten duen tipia ere bai, berroroi, zergatik ez da dit. Eta atera ditugu behaz 10 bat liburu ameka olakoak. Eta ordean galdera bakotzeko, hemen nunbait ematen ditugu erantzun duziak herrita, ibili ginen 155 herritan, eta gero hitz duziak bildu genituen, multzokatu balin bazuten eite. Eta ordean, arzen balin baduzu erdaraz lartantzial deitzen dena, ikusten dugu nunbait deitzen dela hortzadar. Eta hortzadar ez balin bada, osadar. Ordean ikusten da, kasu hontan, iparralea ados dela horrekin. Eta ikusten dugu aldiz, Bizkaian badirela edo arkairiz, espainolez bezala, edo ostruku dela hortzia, eta arku bat, erderaz bezala. Eta gero, beste kolore batekin, erromako zubia. Zer ote da, erromako zubia. Eta hemen jankoaren faja da, hemen ematen zen jarrikoa lodia. Horren, erakutsi nahi dut, lau hitz oso diferente direla entzuten delaik. Baina, zentzuaren arabera badutela eite. Erran nahi dut, hortzi badakiru lehen, zerua izan gabe, dienko baten izena zela. Eta behaz, beste izuntza anitzetan bezala, fenomeno atmosferikoek badute dienko baten izena, hortzi. Eta dio, adar, formaren datik, bi tokitan. Arku. Edo anitzetan hori lotua da, deklarekin edo dienko bortitz batekin, nola den. Eta biztanda dena lotua da erlijioarekin, dienko batekin. Eta erromako zubia, biztanda, erroman nor da itasaindua, eta behaz beste erlizione batean, dienkoa ere agertzen da, eta dienkoaren fasa. Hau da jozuna, batasun semantikoa badela. Bai, horrekin, atlasak eratzesten du, alde batetik dudari gabe, euskarak badula bere originaltasuna, baina ez dela bizi beste mundu batean. Eta gure ustez hori importanta izan da, gehiago ono jakinetan not eman daukun informazio hori. Informazio hori ez dira gure idazle handiak hori ibili direnak. Da, diendearekin ibili dira, eskora datien diendearekin, argia den diendearekin, eta pazientzia izan duen diendearekin. Txainak hartzen beharri hiletik odola tiratzen zutenek. Hemen subandin, sigotarrez suskandea. Hitzen bilketa duela 20 bat urte egina izan da. Lekuko paregabe bat zuri esker, Charlesek altxor bat gordetu du. Egun, hainbat hitz kasik desagertuak baitira. Lanian hartzeko manerak eta kambiatu baitira, gu gazteak ginelaik, nola erramer da, ialdatzen altzien guziak, ialdatzen zien, iten ginen ogia, iten ginen hartua, iten ginen metarradak, eta orai aspaldi denak pentsa utzi dira, dena pentsa, maastia. Hau, bereko bide ondo hartan, dena maastia zen. Eta horrean zehateatzen zen. Kasura,
Eta lasurrarekin zerbait egiten? Zen bera. Gure eskuararen historioa ezagutzeko, uste dut tresna handia ematen duela. Ez dut aipatu, hitzak badira, lexikoa, histeria, baina bestalde ere gramatika sartzen dugu, aditza, deklinabidea, hori dena ere ikertzen da. Ida sekula joan herriko iturri da, teku baginen. Ara beraz, Charles, liburuz inguratuta eta eskutan liburu ederrak izan da, irakurketa bertsoak ditugu eta onak dirudienez, hain zuzen ere, Le Dauphin itxasuntziaz. Ordean, zer da? Izen hori eman zioten ontzi bat. Izilerriko suartea izan dugu, bada Bizkaiko Xabier Lamikiz deitzen dena, hoai errakasle da Bestaldeko Unibertsitatean, eta ari zen tesia egiten, bereziki 18. mendean nolako komerzioa egiten zuten familia handiek, eta Londreseko artxiboetan ibili zen, ikusteko ze preziotan zen garia edo zeitzer. Eta egun batez, joiten da artxiboetara, eta kartoin bat edikitzen du, eta barnean ikusten du, Le Dauphin Bayonne. Eta barnean bazirela dutunak. Anitzetan zer gertatzen zen, Indesek errapatzen zutelaik, hementik ateatzen zen untzi bat Ameriketako bidean, anitzetan untziko diendet dena irortzen zuten horretara. Zerraiteko zeiten zuten nora, eta harrapatot izan ziren, eta untzian ziren paper duziak handaude Londresen. Eta miatulo bat izan da, paper haietan dira 50 dutun eskuaraz. Hemengo diendeak lagunei, askazier, laguner, ilurria. Eta duetako hori altsor bat izan da, eta Lamikiz ez da nola eskertu behar den. Hemen du estuara da, lapurtera, zer dutun guziak edina dira Senperen, Donibane Nerultzunen, Endaian, elozedik, artxiboetan atseman ditu nor ziren. Eta horrean dokumentu polita da, guk ezarri diuru otoi, zato etxera, zeren hori diote jendek, eta badakiru, dutuna ez zutela hartu, handuek, Londresen dira, otoi, zato, bai, baina debaldetan pixka bat. Berdenborako bertsoak bilduak izan dira ere bai, historia tragiko batzuren kontatzeko, besteak beste, Le Havre, itxas untzia. Orain dela guti, Tadusak folk taldeak musikatu zituen bertso haiek proposatzen dut beraz, oai, Le Havre kantua entzun dezagun. Untzi bat galdu zauku itxaso handia, berrehun bat pasantzers joan da barnia. Eia gora marrazka bazen anordia, jaunari gomendatu zazten azken odenian. Frantxezazen untzia monto bidoetan, komerzan zabilan azon beiturte hontan. Errekontru gaiztoa izan da eietan. Erremarka bazuten irurregun hartan. Monto bidoetarik lau egun orduko, abista ukan falta ziren galteko. Odei bai elgizaie biztaren galteko. Urak iretsi ditu argitu deneko. Gerlako untzi handi anglez baten dako, malurra ukan dute helgarren joaiteko. Azken
Adiskideak orain unibertsitatean gaude eta eskertzen zaitut zinez gurekin bat eginin zelin zeren eta badut uste Charlesen sede bat dela hastapenetik ere bere jakitatea transmititzea eta gazter ere lekukoa pasatzea noizbait. Ordian, orain erakaslea zirazu hemen eta lekuko pasatze horrek funtzionatu du beraz. Bai, iduriz. Masterjaren zuzendaritzapean egin bainuen, metriza, deitzen dena, eta gero Gasteizera joan nintzen ikastera, baina beti atxikituta jemana Charlesekin, eta ene epaimaian, tesiko epaimaian ere hori izan zen. Zer erakatsi zizun ordean? Gauza frango, itzulpen gintza, dialektologia, hizkuntzaren historia ere, gramatika historikoa arekin ikasi nuen, eta egia da biziki gustuko ditudan gaiak direla, guai ere ni hauk irakasten baititut. Charles ezautzen dutenek badakiten olakoa den eta pertsona izigarri alegera dela eta klasean ere olakoa zen. Pozgarria, zuretzako hola gauzen entzutea, baina... Plazer bat da, zuk hasi bat edo beste zerbait ematen bari maduzu, horret gero ematen duela usta ederra. Eta hoa ikusten dut eman esan Zelinen kasuan, duziz zorrotz ari dela hildo bat eta ez da ari gauza luzietan eta biztan da zorrotz eta Bernardo ere ikusten dituela gauzak, aditzari buruz gauza frankotan egiten dituen gauzetan, uste dut ekarpen handia egiten duela. Adizai baitu baduzu, zure tesia izan zen, okerrez banaguz? Bai, hizkuntzak aldatzen dira, berenaz aldatzen dira, beste hizkuntzekilako kontaktuz ere aldatzen dira. Ikusten dugu adibidez, adiztrinko gehiago erabiltzen zela 16, 15, 16 mendeetan ondoko garaietan baino, hitz batez osatuak diren adizki horiek, adizki jokatuak. Iragan burutua adierazteko manera ere desberdina zela, gaur egun sujontiboa adierazteko, edo sujontiboan erabiltzen ditugun adizkiak orduan indikatibozkoak zirela, adibidez gizona etorri zen erraiteko, gizona etor zedin erraiten zen 16. mendean. Orduan adizki hori, garai batez indikatibozkoa zena, zokoratua izan da gaur egun sujontibozkotzat daukagun forma. Zera aldaketa juntak dira munduko hizkuntzetan eta norabide horiek ere ikusten dira beste hizkuntza batzuetan, orduan ez da argitzen gaituen gauza bat. Kantaria zaitugu ere bai, eta galdera da, ea kantu bat dute zenuken zure gogoan, hola, euskera gehien adierazten duen kantu bat, hola. Behar bada nire kantari alderdia lotzeko nire hizkuntzalari alderdiari, behar bada Etxeparerena aipatuko nuke, Etxepareren kontrapas kantua. Ura baita euskara laudatzen duen lehenbiziko kantua. Eta horren adierazteko beharra ikusi zuen 16. mendean, eta nik oraino senditzen dut, horren beharra mende batzu berantago, euskara ez baita heldu Etxeparek nahiko zuen normaltasunera, eta beraz, aldarrikapen hori berriz hartuko nuke. Garaziko herria benedika dadila, Garaziko herria benedika dadila, euskarari eman dio behar duien zornuia, euskarari eman dio behar duien zornuia, bertze jendek uste zuten ezin eskriba zaiteien, bertze jendek uste zuten ezin eskriba zaiteien, orai dute forogatu, enganatu zirela, orai dute forogatu, enganatu zirela. Euskara, euskara, jalgia kanpora, euskara, euskara, jalgia plazara, euskara, euskara,
Baionako Iker Zentroan gaude, nun gurekin bat egiten duen aspaldiko lagun bat, mila esker berriz ere gurekin izanik. Biziki ongi ezagutzen duzu Charles, unibertsitatean ari zira, Paube eta Aturri Herrietako unibertsitatean. Ze lotura dago zu bien artean? Ni sartu nintzelarik unibertsitatean 21 urte, Charlesek zuzentzen zuen, gure saila, eta bere hegalpean hartu ninduen, eta funtsean lanbidea erran nezake, unibertsitateko kudeantza, eta Charlesen ondoan ikasi dudala, Charles begiratuz. Hori guztia, euskarak bere tokia izan dezan, etxe haietan. Bai, hori da, bai, unibertsitatea funtsezko uste dut giltzarria dela euskararen arkitektura sozialean, iparraldean, prestigio gune bat delako, formakuntza gune bat delako, ikaslegoa formatzen da, baina ere etorkizuneko irakaslegoa formatzen da unibertsitatean, eta misio ezin garrantzitsuagoa da, euskarak iraun dezan, ez bakarrik euskal ikasketak babestuz eta indartuz, baizik eta ere euskarazko irakaskuntza garatuz unibertsitatean beste sailetan ere. Unibertsitateak baditu bere legeak, eta ustez on izan da euskara ere hortik pasatzea. Gane dut, erakasle izateko behar dira tituluak, behar da frogatu zeiten duzun. Eta lehen aipatu baitu larundu nuela, baina zer nahi gizaz, gazte dranik ere, niz izan agertutu zen gora edaldatzeko soria genuela, eta zorrotza dela, eta behaz, enetako plazar bat izan da, ene ondotik ur izaitia, kargua hartzeko hemen du unibertsitatean. Badakit literaturak maiz aipatzen dugula, gure hizkuntza. Baina zaren adituarentzat, badea liburu bat gometatzen alko zenukena, euskararekiko, euskararen edertasuna adierazten duena atxikimendua. Egia da, euskal idazleek badutela halako obsesio bat euskararekiko, hizkuntzarekiko, zenta biztan da hizkuntza egoera diglosikoan bizi da, aspalditik, pixka bat mirakuilu bat da beti hor jarraitzea, eta hain bizi eta hain eder, baina bat bakarra hautatu behar banu, dudarik gabe Obabakoak litzateke Atxagaren maisulana, obra bat baita, zinez manera izigarri sakonean, aberatzean, unkigarrian, potentean, indartsuan, ordan nik uste dut Euskaldun orok behar duela ezagutu liburu hori, eta baita ere Euskaldun ez diren orori behar zaiela eskaini liburu hori sartzeko Euskararen unibertsoan eta problematikan. Arna sartu beharra dugu eta ireki atea, arrainakura eta Euskarak bere unibertsitatea. Pausorik pauso bagoaz geure unibertsitateraino, eskupekorik ez dugu behar, bere zorzaiguna baino. Charles biziki fite pasatzen da denbora fitegi, bukatzen ari da gure emankizuna. Azken galeratxo bat, ikusi dugu euskarak baduela indarra, orduan geroari begira, zer pentsatzen duzu? Aspaldi bizen direla, irauten dugula, eta alde hortatik uste dut iraunen dugula. Mila esker benetan, Charles, gurekin izanik emankizunaren zat. Eskertzen ditut ere bai, nolaz ez, Zelin eta Ur. Horrela, bukatzen da egunko gure emankizuna, laster bat eginen dugulakoan nago. Anartzean ongi bizi, izanuntza, adio. Arna sartu beharra dugu